kaixo denei, bideo honekin serie bat azikoet, eta serie honen helburua da, em, Euskaldunok aliketa e, baliabide gehien eukitzea, guztien zezkigun gozak, Euskeraz non topatu, ikusteko, eta bar. E, bideo honetan, sarrera bideo izango da, motza izango da, e, bi gauza kontatuko izkizuet. Playhistorian sartzen balin bazeate, eta zenei bilatzen bali mazue, zeta enei bilatzen bali mazue, zer non ikusi. Hau agertuko zaizue. Zenei TV aplikazioak egiten duna da, zer non ikusiren e, YouTube Euskaraz sekzioa aplikazio bihurtu. Orduan, hau instalatu dezakegu, telebistan edo instalatu dezakegu baitare mugikorrean. E, bastante izango da, porque azkenean da, e, foko bat eukitzean, nahi dugunean euskarazko edukia ikusializateko eta bestea, bueno, nire proposamen bada. Nik planteatzen dutena da informazio interesgarri ikusten balin badezue ematen dula bideo batek. Bi aukera daude. Biak e, egin daitezke. Bat da ematen un informazioa partekatu eta bestea bideo partekatu. Nik em naiz animatu bidea partekatzera gai jakin batzutan Euskaldunok referentzia falta handia daukagu. Ez daukagu nora jo edo ez dakigu nora jo informazio batzuk jasotzeko. Orduan, interesgarri irutzen zait, e, ematea ikusgarri eta zuna, mundu horietan e, lan egiten duten Mundu horietan e, gauzak egiten dabiltzen egin, mundu horietan e, mundu enteratuak dauden egin. Zenbestela gertatzen dana da, em, bumetik bumera pasatzen dira gauza pila bat eta gauza horiek kontatzen dizkizute atzerriko em, behira batetik. Ez auskazulako e, euskale referenteak mundua zure antzeko begietatik ah, ez berdinak, baina zure antzeko begietatik ikusuko dutenak. Horregatik iruditzen zaiti interesgarria, eh, partekatzea estekak nahi bada, edo partekatzea informazio nahi bada, baina baita ere partekatzea em, bideoak. Izan ere hori. E, pila bat lagunduko luke erreferentzia batzuk sortzen, ba, gai jakinen inguruan, e, nora jo eukitzeko. Aibiez. E, manga bat ateratzen balin bada euskeraz, zuke inditzak ezu bigauza. Esan aldiozu bati. Ei, E ikusiet manga bat dela euskeraz eta ondo dago. Me baitera egin dezakezu. Ei, ikusiet bideo bat hemen agertzen da eneko, E hitz egiten manga honi buruz euskeraz dago Eta orduan egiten duzu, manga dago euskeraz. E ordukas informazioa, baina gainera, e hitz egiten du manga manga honetaz euskeraz. Eta litekena da urrengo astean balego, e, beste bat balego e, berriro hitz egitea. Horrelakoak sortzen, junga itezke, e, zaletasun bakoitzaren inguruko, e, e, jende talde bakoitzaren inguruko e, erreferenteak sortzen euskeraz. Eta hori oso interesgarria. Hori oso interesgarria zen bestela, e, daukagu dependentzia bat, e, nik bitartekari eitzen diet, baina bueno, esan nahi edo gurasoak, irakasleak, e, aizialdi taldetako jendea, e, kultura edo, edo euskera sustatzeko elkartetako jendea, jende horrek eman behar du informazio esan behar dio. Ei, eta zegartatzen da, jende horri askotan guk egiteitu ez zakezizki interesatzen. Eta oso legitimo da. Baina, kau, orduan hor, deskonexioa sortzen da. Tan nik nahetena planteatu da, guazen zerbait egitera, bitartekari hoiek beste gauza batzutara dedikatu behar izateko beste bos lan egon godia e, egin daitezkenak e, e, egin behar dianak eta orduan harreman e, naturalago bat e, ukitzeko. Hori e, ganira gainera lehengo aldiz komentatu zian hori Iker barezek ekustet izan esantzunean em, bera eh, itzultzalea itzultzailea mm, da mangak itzuli ditu euskera, bueno, gauza asko itzuli ditu. E, eta esatezun ez eukala harreman zuzena zaleekin. Orduan, gertatzen dana da, zaleak daude informatzen gaztelerazko espaziotan. Em, euskal zaleak agian jakiten du euskeraz dagola zerbait eta orduan esaten dio e, zaleari behar duguna bilatu behar duguna irutzen zait zaleak Euskarazko komunitatea topatzea eta hori hori da e, honen e, elburu bat e, saiatzea zaleak komunitate, euskal komunitateetara gerturatzen ea zeirutzen zaizuen